Gaztelugatxeko kostaldea hondakinez garbitzeko auzolana egingo da uztailaren 14an, larunbatean. Bermeoko udalak eta Lurgaia fundazioak antolatuta, eta Eusko Jaurlaritzaren ingurumen sailaren laguntzarekin. Jardueraren helburu nagusia da itsasoak kalara ekarritako hondakin guztiak kentzea. Hala nola, botilak, kutxak, plastikoak, sareak eta sokak. Irune Hormatxeak ingurumen zinegotxeak azaldu duenez, ekimen honekin kostaldean hain berezia den Bermeoko Gaztelugatxeren ingurumen eta bere paisaiaren balioa zaintzen eta mantentzen lagundu nahi da. Hormatxeak gogoratu duenez, 2016ko azaroan antzeko jardunaldi bat antolatu zen, eta arrakasta handia izan zuen. 20 pertsonatik gora parte hartu baitzuten. Hain zuzen ere, adin guztietako voluntarioak, gizon zein emakume. Jardunaldi honekin, guztira, 5 auzolan antolatu dira jada azken 6 urteetan Gaztelugatxeko kala garbitzeko. Antolatzaile jakinarazi dutenez, pertsona guztie parte hartu dezakete jardueran. Baina kontuan izan behar da kala harritsua dela. Geralekua, uztailaren 14an, Gaztelugatxe ondoan dagoen Eneperi jatetxearen aparkalekuan izango da goizeko 9:30. Horrela, itsasbehera aprobetxatuko da garbiketa lanak egiteko. Hasteko, antolatzaileek itsasoaren kutsadurari buruz hitz egingo dute, eta garbiketa lanak nola egin azalduko dute. Ondoren, lekura oinez jaitsi, eskularruak eta poltsak banatu eta voluntariak taldetan antolatuko dira. Kalaren zailtasuna kontuan izan da, zakuetan jasotako hondakinak haitzetatik errepideraino ateratzeko gizakate bat osatuko da, eta ondoren, hondakinen edukiontzi batera eramango dira. Hemendik, Bermeoko udalak, hondakin geldoen zabortegi batera eramango ditu. Garbiketa lanetan parte hartzen duten pertsona guztiei, ura eta jana banatuko zaie. Jardunaldia arratsaldeko 2:00 amaituko da. Antolatzaile gomendatzen dute arropa eta oinetako erosoak, ordezko arropa eta edateko likidoa eramatea. Materiala eta garraioa antolatzeko eta derrigorrezkoa segurua egiteko, ezinbestekoa da parte hartu nahi dutenek izena ematea uztailaren 12an, arratsaldeko 6:30 baino lehen, info@lurgaia.org posta elektronikoan. Edota mugikorrez WhatsApparekin 606 141 zenbakian. Izena ematerakoan, izena bizenak, adina eta kontakturako telefono bat eman behar dira.